Seguraldi. A ver, zemuz Megalopolis. Nik entzun detenatik, nire gertuko jendiek dana ikustazako. Baina gero, kritika internazionala ez. Ikusiko du. Nik uste gustako zatela. Pentsat, sirimi eskaz bat da. Ez da lehenko egunin bezala sekuleko zaparraia izula. Hau aguantalaik, Coppola, suspenso. Eta igualdi haure bai. Eta gehi guztago ez. Irudi oso potentiek, gauza asko nahi ditu kontau, baina azkenien, ze kontatzeu. Ez dakit, pelikula erdialdea hau, gauza gertatzea, pelikulatik ertenit ezeala. Orduan, gauza hau, ez dut esango zer dan, baina ez dakit nola ingo ben zine normaletan. Ze hemen, bale, baina pasetan hori inberdo da, nola jakea zuten sistemia. Beko komunetan sekuleko kolide, honea etorri, eta ino ez. Bueno, ahora Almodóvarrena hobeto da. Ez dakit esperantza hondik egile zen baina. Almodóvarren pelikula ikusita, prentsaurrekoan egon da baita, gauza interesante asko konta ditu, eta pelikula gustatzat. Almodóvarren atzeneko urtetako forma hau gehiago gustatzen ari zat, 2000-etik, 2010-2015 intzitun pelikulan estilue baino. Larogei, laotamarrekuek oso ondo. Baina gero, sekuleko joia eukizun, eta hain berri zari da bueltatzen. Dolor y Gloria, Oin la habitación de al lado... Heriotzan inguruko beste pelikula bat. Aurten ez dakiz zaidan pasatzen, baina zinemaldie heriotzan ingurun digue. Dana. Megalopolis... Nik entenite Coppola bertamar urtien zaiau dela hau aurretatzen, eta baino ulertzet zehatiken esan dioen ezetz. Ez dake zentzuik. Hemengo hau, zapatuen ikustet. Ostirelin, zapatun. Bueno, ez da inoiz. Alauda Ruiz de la Prada. No, de Azúa. 5 lobitos zeintzun zuzendai euskaldune. Eta hau, Nagore Aranburukin. Nagore Aranburu, Azpeitiarra. McDonald'sen janda, tripa beteta, eta grabatzeko egualdi asko ez duiten. Entu, entzea Albert Serra cruzat. Hainitzen behitzen da Albert Serra alda, bai bada. Baina, bueno, ez diot kaso handikin zetza oso ondo eroitzen. Honea etortzen itela, goizero, sekuleko gotzaitezun kanpuen. Aurten ja ikizidu. Praka luziekin etortzen, lehenko urtien daindanak 2 urte eta aurreko urtetan beti praka mutzakin. Leku onta etortzen nintzen, lehenko urtien gauza grabatzea. Hain ja etxin, baina iturrile piztuta da. Escape gustazat, Rodrigo Cortés, Mario Casas, kartzela sartu nahi duen tipo bat. Ez kartzelatik erden sartu, aldun daningo kartzela sartzeko. Oso ondo dago, parre asko indau, parre gaina benetakoa.
Hauen ja, etxea, eta bihar, seguko dugu pelikula gehiago ikusten.